xedea da nerekin lanean denbora bat daraman talde hau aurkeztea da. Talde honek erantzuten dio egoera politikoaren inguruan egiten dugun hausnarketa konkretu bati, eta batzutan errepikatu baldin badugu ere berriz ere mai gainean jarriko dugu, guk uste dugu erronka handia daukala herri honek aurrean, erronka horrek gainera erantzun behar diola gauza haunitzei, ez dela erronka bakar bat, bakarrik, guk askotan azpimarratzen ari gera herri honek herri proiektu baten beharra baduela, eta siglen gainetik, eta lehi elektoralen gainetik, eta koiunturen aldetik, eta politika espektakuloren gainetik, herri honek sendotasunez behar duela eskaintza politiko bat, eskaintza herritar bat, eta herritar proiektu bat eraikiez. Zentzu horretan, badakizuten ni orain dela gutxi atera nintzela kartzelatik, hautagai bezala izendatua izan nintzela, entzunketa fase bati ekin niola herri honetan, eta nire ustez oso importantea da entzutea, nik oraindik ere pentsatzen dut, asko hitz egiten baldin badut ere, importanteagoa dela entzutea hitz egitea baino momentu honetan, herri honetan koiuntura historiko zehatz bat dagoelako, eta koiuntura historiko hori termino historikoetan ere erantzun behar zaiolaz. Zentzu horretan, hemen dituzuenak eta beste batzuk, hor gero pasatuko zaizue zerrenda, nolabait ere era pertsonalean ikutu nituen jendea da, jendea ideologikoki anitza da, hau ez da alderdi baten estruktura politiko bat, hemen anistasun ideologiko eta politikoa ere badago, baina xedea zen nolabait ere bere profesioetan, bere ibilbide pertsonal eta profesionaletan eta beraien arlotan oso adituak diren eta oso prestigio handikoak diren eta rekonozituak diren jendearekin lantalde bat osatzea, eta beraz hemen daudenak daude, badira beste batzuk gaur lanean daudelako ez daudenak hemen, eta esan behar da ere bai gainera talde hau irekia dela, hau da, talde hau jungo dela seguraski irekitzen, eta talde honen xedea oso konkretua da, eta da, alorrez alor, herri proiektu bat osatzea, herri proiektu bat gehiengoen interesei defendatuko duen proiektu bat, eta herri proiektu bat eskaintza bezala plantatuko dena herri honi eta herri honetako eragile sozial, politiko eta sindikal eta herritar guztiei, ez? Beraz, honen xedea oso argia da eta da irailean aurkeztuko dugu proposamen bat eztabaidarako, herrien eta herritarren eztabaidarako, alderdi politiko, sindikatu eta eragile sozialen eztabaidarako, eta nolabait ere azken xede estrategikoa edo azken xedea da herri honi alor nazionalean, alor sozialean eta gatazkaren inguruan, oraindik gelditzen diren flekoen inguruan, proposamen zehatzak egin, bere garaian, eroen dela egun batzuk, egin iritzi artikuluan planteatu nuen bezala, garbi daukagulako herri honek behar duela amankomunean eraiki, proiektu bat, herritarra burujabetza bilatuko duena, gizarte aurreratu bat antolatuko duena, eta gatazkaretik gelditu diren flakoak, nola baitere adostasunez konponduko duena, ez? Hori da talde honen xedea.